bai magnitude zuzenki proportzionalak, bai hiruko erregela, bai ehunekoak, bai unitaterako laburpena, dandana harremanduri dago, lotura dago guztieran artean, bai, importantea. Orduan, irakurriko dugu magnitude eta zuzenki proportzionalen zatia, unitatea laburtzearena, hiruko erregela eta ehunekoen kalkularena, bai? Eta besterik gabe hori ondo irakurri ondoren, eta zarantzarik izakotekotan horra joko dugu, pasatuko gara ariketak egitera. Lehenbiziko ariketa adibidez. Kopiatu eta osatu benako taula hau kuadernoan. Bat daukagu markatutako presioa, deskontua, eta asmatu beharko dugu harenko presioa. Lehenbiziko adibidean eman daukagu. Bigarrena, markatutako presioa 720, eta plantatzen da 1,25ko deskontua egiten dugula. Bai? Orduan, ordaintzen dena da 720ren 1,75, bai? Eta hori da kalkulatu beharko dugula. Hori egingo genuke 720 zati 100 bider 75. Eta horrekin ematen du 540. Hurrengokoa 300 eurotan presioa, deskontua 1,5arena, orduan, edo horren ondorioz, 1,85 izango da horrengo presioa, 300 euroko 85. Egiten dugu 300 zati 300 zati 100, eta irtetzen da 3, eta gero egiten dugu 3 bider 15. Eta hor, 3 bider 85 hori da. Eta ataratzen da 250. Bai? Ondoren, 250 euro daukagu eta deskontua 1,30koa. Orduan esan nahi du, ordainduko dugula 250ren 1,70. Orduan egin behar dugu jakiteko 250ren 1,70, egiten dugu 250 zati 100, eta hori da 4,5 bider 70. Eta hori da 280. Ea, egingo dugu hurrengokoa. Ebatzi problemak. Zer magnitude dira zuzenki proportzional? A. Pertsona baten pisua eta adina. Pisua eta adina proportzionalak dira, uste duzue proportzio bat mantentzen dela, zenbak eta gazteagoa, adibidez zenbak eta pisu gutxiago eta alderantziz? Ba ez da. Ez dauka pisuak eta adinak ez daukate lotura zuzena. Pertsona baten adina eta altuera. Hori ere ez, adina gora joan ahala, altuera ez doa gorantza, infinituki, ez da? Orduan ez izango da. Produktu baten pisua eta presioa. Hori normalean bai, ez da? Ze demagun gauzak kiloka edo pisuka saltzen baldin badira, zenbat eta kopuru gehiago, pisu gehiago, ordo presioa altuagoa izango da. Eta abiadu konstantea eta egindako kilometroak. Hori ere ez, abiadura konstantea bat mantentzen baldin badugu, hau da, beti abiadura berdina, kilometroak izango dira beti berdinak, bai? Hirugarren ariketa, kopiatu eta osatu honako proportzionaltasun taula hauek. Proportzio bat egon barra da. Nik ikusten dudana da, adibidez, lehenbiziko kuadroan. Bat, 2, 3, 4, urrengokoa izango zen 5, ze ematen du banaka doazela, eta horren azpian lehenbizi jartzen du 8, baina lau zenbakiaren azpian jartzen du 32, eta 5 jarri dugunen azpian 40, bai? 8ren multiploak izango dira. Zuten proportzionaltasun hori mantentzeko izango da 1 8, 2 16, 3 21, 4 32, 1 8, 2 16, 3 24, 4 22 eta 5 40. Eta horrengoko kuadroan ikusten dugu 1, 9, 12, 15,
Eta nik esango nuke zatikiak izan aldirela eta proportzionaltasuna egongo dela eren batean. Hau da, lehenbizikoa da izango da bat zati hiru, bat zati hiru bada izan beharko da 9 zati 27, izango da 12 zati 16, izango da 15 zati 45, izango da 20 zati 20. Eta beti hori egongo dugu, ekiko dugu proportzio bat. Beti bekoa izango da goikoaren triplea, hirukoitza, bai? Bueno, hurrengoko ariketara pasatuko gara. New Yorkerako bileteak 950 euro balio zituen eta 15 garestitu da. Zenbat ordaindu beharko du usuak biletea? Bueno, ordaindu beharko du 950 gehi 950-en 15, bai? Orduan, hori kalkulatzeko egiten dugu betikoa. 950 zatiehun 4,5 eta 4,5 zati 15. Hemen ez daukate gai hori bilatuko dugu. Esan dugu, ataratzen dugula. Izango zen, 4,5 bider 15, 67,5. Eta hori gehitzen badiogu 950, guztira, orainduko duguna da, 517,5. Horrela jarrituko dugu. 5. Zenbat ordaindu behar du Arturok musika ekipoagatik suposatzen dela. Bai? Suposatzen da prezioa 300 eurotako dela, baina deskontua egiten dela eta deskontua dela 160koa. Orduan, ordaindu beharkoa izango da 300-en 140, bai? Eta kalkulatzeko egiten dugu hori 300 zatiehun berdin 3 bider 40. 3 bider 40 berdin 120. Beraz, ordaindu behar izango dena izango da 120 euro. Ea, 6. 25 neska mutil gara ikasgelan. Ikasleen 120ak utxe egiten du gaur. Zenbat gara gaur ikasgelan? 25 neska mutil gaude eta 120ak utx egin du. Zenbat izango gara ikasgelan? Bueno, kalkulatu behar dugu zenbadan 25-en 120. Horre egingo dugu, orain arte egiten duguna, 25 zati 100 bider 20. 25 zati 100 da 0,25. Bider 20 izango da 5. Orduan, 5ek utxe egin badute eta guztira 25 neska mutil badira klasean, edo baldin bagara, 25-ik kendu beharko diogu 5. Eta horrela egingo dugu ikasgelan gelditzen direla, edo gelditzen garela, 20 ikasle. Ea 7. kalkulatu, 110 euroren 110. Bueno, horretarako egiten duguna da hori, 110 zati 100, eta hori da 1,1 bider 10. Eta hori izango da 11. Ben, 118 metroren 118. Hor egiten dugu 118 zati 100, eta izango da 1,18, eta egin behar dugu 1,18 bider 18. Hortik emaitza izango da 19,44 metro. Zen, eskatzen zaigu, jatzen dute, 525 kiloren 145. Hemen egiten dugu, aurreko ariketetan, beti egin behar duguna. Hau da, zenbakia 525 zati 100 egin, geratzen zaigu 5,95, eta horren egin behar dugu 5,95 bider
5. Eta irtengo zaigu 263,2 kilo. Eta azkena, 1.200 euroren euneko 79. Hemen egin behar dugu 1.200 zati egun, hori da 12, eta gero 12 bider 79. Eta emaitza ematen digu 948 euro. Zortzagarren eketa. Edortak euneko 30 merkeago erosi ditu prakak. 80 euro zen hasierako prezioa. Zenbat ordaindu ditu prakak? Zenbat diru ordaindu du prakengatik, bai? Orduan badakigu euneko 30 merkeago erosi badu, orduan hasierako prezioaren euneko 70 ordaindu du, eta hori da jakin beharko duguna, bai? Orduan kalkulatu beharko dugu 80 euroren euneko 70. Egiten dugu 0,8 bider 70. Eta hori izango da 56. 9. Sareren urtebetetzegunean gurasoek telefonoa operatu diote eta euneko 20 deskontua egin diete telefonoan. Hasierako prezioa 250 euro zen. Zenbat ordaindu dute telefono hori? Berdina, egingo duguna da euneko 20 deskontua egin badigute hasierako preziotik, eta hasierako prezioa 250 baldin bada, badakigu ordaindutako izango dela 250-en euneko 80. Gero, kalkulatu behar dugu, zenbat da 250-en euneko 80. Horretarako egiten dugu 250 zati egun, hori da berdin 2,5, eta hori bider 80. 2,5 bider 80. Emaitza izango da 200. 200 euro ordaindu dute.